Egun on ibilbetarrok, hemen gaude hirugarrenbekoak zuzenean. Gaur ikasturtearen azken irratsaioa da, ze pena. Gaurko esatariak Klara Oiera, Aratz, Maria Aguilar eta ni neu ere gaituzue. Gaur ostirala da, 2025ko ekainaren 13. Kantu bat ala liburu bat, susurla batero aur baten oiua, bi begira den arte. Gaurko irratsaioan hauxe izango dugu. Hasteko eguraldiaren berri emango dizugu. Ondoren gaurko urtebetetzeak aipatuko ditugu. Jarraian jantokiko menua esango dizuegu, hori eta gero asmakizunak botako dizkizuegu txikitako argazkiekin nor da jolasare egingo dugu. Ondoren pertsonaia ezkutuaren erantzuna esango dizugu eta nortzuk izan zarete irabazleak. Bukatzeko gure kanta abestuko dugu. Oso saio polita izango da. Disfrutatu! Talkatik berriro sortu den mundua, eskurik eskun lore bat, harri bat. Orain, gaurko eguraldiaren informazioa kontatuko dizuegu. Euskalmetek esandakoaren arabera, gaur temperatura maksimoa 24 gradukoa izango da, eta minimoa 17 gradukoa. Giro hodeitsua egongo da, eta arratsaldean euria egin aldu. Bat jaso eta beste bati pasa, amaierarik ez duen. Denbora galdu gabe Ibaibetarren urtebetetzeak gaur ez dago urtebetetzerik. Ze pena, baina etzi hirugarren Oier Antonen urtebetetzea izango da eta datorren egunetan eta hilabeteetan urtebetetze asko egongo dira. Gure partek zorionak guztioi, zuentzako kanta polita. Zorionak, zure urtebetetzean zorionak, eta urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, tambuzua. Zuretzako zorionak eta ondo pasa! Kantu berri bat beste behin lauteiatu, eta zugo. Ordu honetan gozo zarete, ezta? Orain jantokiko menua esango dizuegu. Lehengo platerra herriko indabak zuriak. Bigarren platerra legatz zerra erromatara erara maionesarekin. Postrea fruta onegin! Eta orain asmakizunak, ezetz asmatu, etzen nahiko txikia, abere jantzi zehoina, barroan doaz bosta anaia, ertso batean txikiena, bestean lodiena. Zer da? Berriz esango dut, etzen nahiko txikia, abere jantzi egina, barruan doaz bosta anaia, ertz batean txikiena, bestean lodiena. Zer da? Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Erantzuna atzamarrak dira, ziur asmatu duzuela. Izarren bila zure arnasa lepoan. Beste bat zuen ezetz asmatu, txikiak gara, oso langelak pasean. Edurne zuri ere guk hartu genuen etxean, nor da? Berriz esango dut, txikiak gara, oso langileak basoan. Edurne zuri ere guk hartu genuen etxean, nor da? Tik-tak, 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 tik-tak. Erantzuna ipotzak dira, bai erraza, ezta? Txikitako argazkiekin nor da jolasaren ordua heldu da. Irudietan agertuko diren umeak gutako nortzuk dira. Tik-tak, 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 tik-tak. Lehenengo argazkian agertzen den umea Aratz da. Bigarrena ni neu agertzen naiz. Eta azkena Klara. Asmatu duzue?
Orain pertsonai eskutuaren erantzuna esango dizuegu. Ernegon erantzuna... Zintzan da! Zozketa egin ondoren irabazleak izan dira bigarren B eta bigarren D gelakoak. Bai, ondo entzun duzue, bigarren B eta bigarren D koek irabazi dute. Zorionak eta mila esker guztioi parte hartzeagatik. Zure eskuko azalean irakurri. Eta honekin batera gure gaurko irratsaioa bukatu dira. Ze pena, baina ez tristetu. Hurrengo ikasturtean Ibaibe irratia itzuliko delako. Mila esker entzuteagatik eta hurrengora arte. Beti bezala bukatzeko abestu gurekin. Hasi bairetik eta kalera, hasi kaletik eta Ibaibera, martxan jarri da lege berria, euskaraz gure bizitza. Agur Ibaibetarrok!